seiaskak egin ziren atzo hainbat herritan Frantziako gobernuaren migrazio politiken aurka. Bertaratu zirenek gainera azken hilabeteetan gure herrialdean hil diren 7 migrantei omenaldia egin zieten. Arratsaldeon guztioi, horixe dugu gaurko gaietako bat, baina gainera hurrengo minutuetan ostiralean seiaskak egindako manifestazioaren xehetasun guztiak ezagutuko ditugu. 1000 pertsona inguru hurbildu baitziren bertara azterketak euskaraz egitearen alde. Amaitzeko, asteburuak utzitako bertze irudi eta soinuak eskainiko dizkizuegu, kasu honetan inauteriarekin lotutakoak. Gure lankide Aitor Zabaletaren eskutik libertimenduaren une onenak ikusiko ditugu eta. Etorkinekin elkarteak deituta, elkarretaratzeak egin ziren atzo Ipar Euskal Herri osoan zehar. Baionan, Donibane Loizunen, Azparrenen eta Donibane Garazin besteak beste. Bi helburu argi zituzten. Alde batetik, Frantziako gobernuak azken hilabeteetan ezarri duen migrazio politika salatzea. Haien ustez hartutako erabakiak ez baitira onargarriak. Eta beste aldetik, iaz muga gurutzatzen saiatzen hil ziren 7 migratzaileak gogora ekarri zituzten. Kandela hauek piztuta omenaldi bat egin zieten haien hitzetan gobernuaren politiken biktimak izan direnei. Larrañeko herriko etxeak ezagutzera eman duenez, gaurtik aurrera eta hurrengo 2 asteetan Oltzartze Zubira joateko bidea itxita egongo da. Denbora horretan egingo diren lanen helburu nagusia inguruko segurtasuna hobetzea da. Bidea gutxienez, otsailaren 25 arte egongo da itxita. Mila 500 pertsona inguruk basoa eta brebeta euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatu dute ostiralean Baionan, Bordeleko errektoretzak egunean berean aukera horri ateak itxi ostean. Goizuntako berriak ez dira honak, baina arratsaldeundako erantzuna biziki polita da. Milaka aur ikusteak harrika horietan ala ere berri hona da, eta konpentsatzen du pixkat goizuntakoa. Goizuntzan errektoreak ate guziak etxina izan ditu, ez atzeran digu basoarentzat. Zirkularrak argiki idazten zuen azterketak euskaraz egitanko zirela, mainan irakurketa desberdin bat egiten duelako, erantzun digu ez zela deus egitanko aurten. Eta brebetari buruz, aspaldiko aldarrikapena zientzietako froga euskaraz egitea, hor ere atea etxidu. Abenduaren 16an Parisko gobernuak jalgitako zirkularrean irakasgai batzuk euskaraz egiteko aukera biltzen zuen, baina ez du horrela ikusten Bordeleko errektoretzak. Erraten digu antolaketa biziki zaila dela eta 6 hilabetez ezin duela antolatu, hori ez da egia. Azken urteetan frogatu dute, bazakitela azken momentuan egokitzen, erran dugu eremanen dugu borroka hori bukaera ino, eta azterketa eguna arte eremanen dugu, eta lortu beharko dugu. Baionako tren geltokia eta suprefektura gizakate baten bidez lotuz, Paris eta Bordeleri erreferentzia egin diete ikasle eta irakasleek. Batean ez bada bestean, beren aldarrikapenak onartuak izan daitezen. Hor nahikeria eskaz da. Nahikeria Bordalen ez balima dugu atxematen, behionen gira berriro Pariserat. Eta Bordaletik Pariserat pilota arate bota du, errektoreak, guk pumpean hartuko dugu eta Parisen konponduko dugu arazo hori. Basoaren lehen azterketak maiatzera atzeratu dira, hauteskunde presidentzialak alta apirilean dira, eta ganberakoak ekainean, eta giro horretan txertatuko dituzte beren aldarriak. Badakigu, hizkuntzen gaia ez da gehiu anekdotikoa, Molak legearen inguruan izan ziren tirabidea guzi horiek gai nazionala bilakarazi du hizkuntz gutituena, eta hortan gira, oraindik. Eta hor baitugu arazoak hizkuntza gutituekin. Azterketena bat da, baina badira beste eskualetan hainbat eta hainbat arazo. Udazken untan, Kastexek ideki zituen ate guziak blankerek berriz esten ditu. Eta hor tentsioa sortzen da, eta hori eremanen dugu karriketarat, eremanen dugu hauteskunde kanpaina hortarat, eta gauzak mugiarazteko esperantza bat dugu. Eta honek guztiak nola ez, ikasgelan eta ikasleengan zuzeneko ondorioak ditu. Hizkuntza batean ikasi eta beste batean azterketak egitea behartuak direlako. Beldurtu ez, baina hizkuntza
hizkuntza aldatzeak oztopo bat jartzen dit. Hizkuntza batean ikasten dugu eta gero ez zaigu onartua, jakinez beti aitzaki bere emaiten digute, zaila dela antolaketa, ez dela erakasle nahikorik sehaskaz kanpo gai hortan gai direnak zuzentzeko, eta hori gezurra da. EPEK aurten eman die ofizialki zerrenda bat, bazutena jadanik guk egina, eta badira, arrunt ados direnak eta zerrenda hortan txartu direnak, beste sistemetan erakasten dutenak gure gaia. Beraz hori aitzakia besterik ez da. Nekatuak gaude jada. Ez da intzenamendurik, alderantziz, basoan ere iduriz bada atzera pausoa. Eta beguretzat aldareketarik ez, kolegioarentzat segitzen dute ikaslek zientzietako azterketa frantsesez pasatzeko beharrarekin eta guk euskaraz segituko dugu. Oraintxe bertan basoa dekalatua da eta dudak baitugu ea berezitasunak euskaraz pasako ditugun edo matematika, fisika, bakoitzak baditu aukeratzen dituen berezitasunak. Filosofia ere segurazki frantsesez, beraz ez da bat ere argi. Are gehiago, 12 irakasle zigortu dituzte azterketak zuzentzeari uko egin ziotelako euskaraz egiteko debekuaren aintzinean. Erakusten du ze puntutaraino kontra diren eta guri indarra ematen digu aintzina segitzeko. Borrokatu behar dugu lortu arte, ez da posible hola segitzea. Eta guztiek berresten dute borrokan jarraituko dutela azterketak euskaraz egitea lortu arte. Dantza, antzerki, musika eta bertsoak. Uda behigitea daukagu helburu. Nafarroa bereko eta Lapurdiko libertimentuen lehen geltokia Bidarrai izan da, eta biztan da Ongi pasako da bai seguru, seguru. Tengira prestatute hainitz, antzerkia, dantzan ere gintugu errepikak, eta ondo hori gaur emaitea jenden aintzinean. Hori da ederrena, gazte hori guziak, erri desberdinetakoak eta bateratzea, eta kusten duzu taldeat muntatzen, astapenean ziren ezautzen, eta kusten duzu taldea hartzen eta konplizitateak egiten, eta hori da nik maite dutena. Baina dantzariek udaberriari bidea zabaldu aurretik, zirtziek urtearen errepasao zorrotza egin dute. Bana, gure ustez hasteko emanen dugu denetak, denek hartuko dute. Beren bizilagun Xiberotarren itxialdi garaiko festarako joeren eskutik hasita. Bazen maskata pasa ta jela beharrik, pesta egindata ez Xiberun bakarrik. Baina biztan da, kobita, testak eta paseak izan dira eguneko protagonista. Baina baita besterako kontuak ere. Landalurren eta etxe bizitzen arazoa kasu. Euskal Herria da salgai, nola da salgai? Bai, salgai da. Gai arantzatsuak ere bai, tartean guztiak umorearen eskutik landuak. Hori bai da dugun sendagairiko hoberena. Urtearen errepasoa beraz baigurako libertimentuetan gaur hemen Bidarrain, helduen astean Donapa, Leun eta Martxora erditsura bitartean, Baxi Nafarroako eta Lapurdiko hainbat xokotan, zirtzi eta dantzarien eskutik. Guk ere zuen etxeetara kolore pixka bat eramango genuen esperantzan, agurtuko zaituztegu gaur Bidarraiko irudi hauekin. Plazer baduzue, bihar ere hemen izango gaituzue, ordu eta leku berean. Ikus entzuleok, bihar arte!